Ongi etorri gure elkartearen egoitza nagusira, OEA. On txiki existitzen da hartaburuak esan nahi du. Mendi oso aztertu dugu urteetan baten bila. Wow. Eta zuk ikusi duzu. On txikia, aia batxo, on txiki bat da. Nora joan da? Urgildu oroimenean. Aizeak eraman zuen, odeietan gora. Baina gorantz, zeharka, nora? Berantz. Berantz, noski. Ontxiki bat ikusi du! Horten baita gondaiteke! Zerutik erori omen da! Gari, lasaizik ez zaizu estresako mene. Saiatuko naiz, baina izututan ago! Zine, hori ezin da egia izan! Migo, erriskatik kanporatuta zaude! Gure aurrean egia esateko preste gon arte! Badakitze ikusi dudan, frogatuko du! Berandu egia etzera egiteko? Bai! Migo! Hiltzen bazara zure ondasun guztiak arditzaket? Barka, hiltzen zarenean! Aurrera ma! Standing here on my own. Yeah, the first step's the hardest. You walk in and soon be alone. Kaixo! Nire egon! Etxera eraman gozaitu. Ezkazkatu, hemen itxarango dugu goxo, goxo! Zaitezil, zaitezil! Epeltasuna. Egon, egon, ze... Zer maduz? Goxotasuna alde guztietatik. Zertutu? Gozezara? Zure janari aurkitu.